Aldi zuzara, esan zidan amonak, parean nuen neskatoa seinalatuz. Harrituta begiratu nion. Ni bezala, amonaren eskura lotua zegoelako. Begiak zabal-zabal, niri bea, harri bihurtuta. Eta amonak bakarrik utzi gintuenean, urregatu nintzaion. Gauza bera egin zuenak. Poliki-poliki, haren atzak nire aukitu zuen. Eta nire aurrak harena. Eta bion artean zegoen hotzak, ez zuen eragotzi zirrara batek, nire gorputza hartu izana. Eta hark, gauza bera sentitu zuela ulertu nion haren begiradari. Eskuen arrastoa desagertu zenean, elkarri begira bekoz-beko, kopeta-kopetaren kontra jarri, eta gure atxen beroak hotza epeldu zuen. Eta bata bestearen ninien osin bertzean amildu ginen. Nizu naiz, esan zidan orduan, inolako galdera edo zalantza izpirik gabe. Mari Bertxenta, Nartzisorena eginez, izpilua berotu arte egon behar aldun. Ez nahaztu nirekin. Gutxitan begiratu diot izpiluari zentzu horrekin.